Kaixo lagunak, gaurkoan Argentinako historia batekin atorkizue. Ainiki eta Milikiren historia. Hau da Ainiki. Eta hau, Txiriki. Ateak ireki, etxera sartu, ateak itxi. Egun batez, Ainiki, Txiriki bizitatzea erabakitzen du. Horretarako, atea ireki, etxetik atera, ateak itxi, eta mendira igotzen da, jaisten da, igotzen da, jaisten da, igotzen da, jaisten da, igotzen da, jaisten da, igotzen da, jaisten da. Baina ez du inork erantzuten. Berriro jotzen du. Ematen du ez dagoela inor, beraz, etxera bueltatzea erabakitzen du. Horretarako, mendira igotzen da, jaisten da, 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 igotzen da, jaisten da. Atea ireki, etxera sartu, atea itxi. Beste egun baten, Txirikik, Ainiki bizitatzea erabakitzen du. Horretarako, atea ireki, etxetik atera, atea itxi, eta mendira igotzen da, jaisten da, igotzen da, jaisten da, igotzen da, jaisten da, igotzen da, jaisten da, igotzen da, jaisten da. Ematen inork erantzungo dionik. Berriro jotzen du, eta inork erantzuten ez dionez, etxera bueltatzea erabakitzen du. Horretarako, mendira igotzen da, jaisten da, igotzen da, jaisten da, igotzen da, jaisten da, igotzen da, jaisten da, igotzen da, jaisten da. Atea ireki, etxera sartu, atea itxi. Beste egun baten, Ainikik, Txiriki bizitatzea erabakitzen du. Eta Txirikik, Ainiki bizitatzea. Ateak ireki, etxetik atera, ateak itxi, eta mendira igotzen dira, jaisten dira, igotzen dira, jaisten dira, igotzen dira, jaisten dira, igotzen dira, jaisten dira, igotzen dira, jaisten dira. Kaixo! Kaixo, Txiriki, zelan zaude? Aurrekoan zure etxera joan nintzen bizitatzera. Bai, ni ere zure etxera joan nintzen bizitatzera, eta ez zeunden. Ba igual, hortik nengoen, eta zelan dago zure txakurra? Ba beti bezala, zaunkaka. Eta zelan dago zure txerria? Ba beti bezala, kurrinka. Eta zelan dago zure esaldia? Ba beti bezala, irrintzika. Ba batean, gora begira, eta trumoia entzuten da. Brum, bum, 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 bum. Txiriki, ematen du trumoia datorrela? Bai, hori ematen du, beraz etxera guazen. Eta etxera joatea erabakitzen dute. Mendira igotzen dira, jaisten dira, igotzen dira, jaisten dira, igotzen dira, jaisten dira, igotzen dira, jaisten dira, igotzen dira, jaisten dira. Ateak ireki, etxera sartu, ateak itxi, eta batean euria hasten da.